50 urte Erandioko herritarrok kalera atera ginen gure herrian ezin zelako arnasarik hartu. Zenbait egunetan kalera ateratzeko ahoa eta zudurra eskalita atera beharra zegoen. Eskegitako arropak kolore horizka hartzen zuen, eta gune industrialera gehiegi hurbilduz gero, emakumezkoek zerabiltzaten mediak erre egiten ziren. 1978an, Anton Fernandez eta Josu Murueta hil baino urtebete lehenago, Bilbo handiko Estarrieko minbizia tasa estatuko altuena zen. Ura arnasteko eta bizitzeko benetako borroka bilakatu zen. 1979ko urriko 28an, polizia frankistaren bala batek Anton Fernandez jo zuen, eta 15 egun koman egon eta gero hil egin zen. Egun horietan zehar, polizia batek bere gela zelatatu zuen. Hurrengo egunean, Josu Muruetak beste 11 herritarrek bezala bat egin zuen Antonen heriotza salatzeko, grebarekin, eta Josu ere bala batek zabailean jo eta erail egin zuen. Ospitaleak, gainera, egun batzuk geroago, emazteari deitu zion jasotako osasun zaintzaren gastuak erreklamatuz. Egun batzuk geroago, epaiketa militar bat burutu zen, baina ez zen ezertan gelditu. Ez zen azalpenik egon. Parte hartu zuten agenteen ardurarik ez zen garbitu. Ez da tiro egiteko agindua eman zutenena ere. Kasua itxi egin zen besterik gabe. Istriputzat jo zuten. Lur emateak ere, tanketak eta Zaldizko guardia zibilek zelatatuak izan ziren. Gaur, 50 urte beranduago eta Anton erail zuten toki beretik, bere etxe azpitik, urriaren 27ko eguerdiko ordu batetan, Astraburuako Josu Murueta plazan omenaldia antolatu dugu. Erandioko udalaren banalizazio eta eduki ustea salatu nahi dugu urte horren honetan. Erandioko oroimena plataformatik, aurreko urteetan bezala justizia, erreparazioa eta berriro ez errepikatzeko bermeak eskatuko ditugu. Zer gertatu zen jakin nahi dugu. Errudunek ardurak har ditzatela. Ez direlako lehen eta bigarren mailako biktimak egon. Ordua delako eta justizia egin beharra dagoelako. Eta batez ere, Anton eta Josu gogora ekartzeko gaude hemen. Beraiek eta gure herriak haize giro garbia izateko emandako borroka gogora ekartzeko. Kontatzen ez dena gertatu ez delako, ez diogu utziko gertatutakoa gogoratzeari eta gure historia kontatzeari. Anton eta Josuren historia ere badena kontatzeari azken batean. Oroimena ez dago salgai, gora Anton, gora Josu!